Gurekin da Maite Tolosa. Kaixo, Maite. Arratsaldeon. Maite, agian testamentua hitza entzute hutsarekin oraindik ere barruak pixka bat mugitzen zaizkigu? Bai, nik zalantzai gabe esango nuke baiet, denok zerbait seguru balin badakigu da jaiota hilingo gehala, eta jaiotzan momentun edo seme-alabak eukitzeko momentun dena ondo antolatzen da, o informatze gea, edo bai, eta aldiz eriotzan kasun berriz, dirudi badagola tabu moduko bat, o beldur bat, eta, pixkat horrekin austera edo gatoz. Eta zein da testamentu baten eta azken borondatearen dokumentu baten arteko aldea? Testamentua modu juridiko baten esan daiteke da, ondasunak banatzeko, edo, zure nahia ondasun horien gaineko nahi hori jasotzen den dokumentua, eta aldiz bestea berriz izango litzake, norberak bere gorputza edo bere osasun nahi buruz hartzen dituen erabakiak jasotzeko dokumentua. Gaur egun, Arantxak bitan egin zula esan du, baina gaur egun bateraren batzutan egiten da. Legeak daude, leku guztitan ez dira berdinak, baina gure legei buruz. Testamentuak jartzen duna, betetzeko bete beharra daukazu. Bete egin behar da testamentuak dakarrena. Baina, batzutan, testamentuan jardezake hil ondoren zer egin nahi duen egitea bere errautzekin, adibidez. Nik kasu bat ezagutzen dut, gerra garaian ihes egindako euskaldun bat, handikan urte batzutara Venezuelan hiltzen da, eta esaten du testamentuan. Nire errautzak Kantaurian banatu. Venezuelan hiltzen, eta Venezuela eta Kantauria distantzia ederra da. Eta azkenean, konpondu zuten, bota zuten han, itxasoan, Atlantikoan, itxaso guztiak lotuak nola dauden. Iritsiko zen Kantaurira. Hori, ez zaude behartuta hori betetzera, esaten badizuten, nire errautzak espaziora bialtzean, hor ez zaude behartuta. Azkenen zure borondatea hoi baldin bada, aldan neurrin bai saiatu behar da betetzen. Hau da, testamentuan pertsona baten nahia jasotzen den momentun, bai saiatu behar da hoi betetzen. Hain egoera berezitan, gero sortu daitezke gora bera, baina printzipioz behintzat jasotzen dana bai bete behar da. Eta bitxikeriak eskatzen dira, hola gero zer egin ondorengoentzat pixka zaila diranak? Beti gertatu daitezke gauza konprometituak ez, baina orokorrean ja egitea kostatzen baldin bazaigu, bitxikeriak normalean kanpo uzten dira. Maite, nahitaezkoa da testamentu bat egitea? Ala modu informalean utzi dezakegu? Ez da derrigorrezkoa, ez da obligazio bat, baina bai da gomendagarria, eskubide bada. Azkenen testamentuak ematen dizu aukera, zuk nahi dezun hori dokumentu baten jasotzeko eta nolabait ziurtatzeko hori beteko dala. Kasu honetan ze gertatuko dan zure ondasunekin. Ze azkenen norberak ez balin badu jasota uzten zen nahi duen gertatzea, legea da bere ordez erabakik hartzen dituna. Eta igual zu ez zaude ados lege horrek esaten dunakin, eta ordun hobe da, zuk argi balin badaukazu behintzat, idatziz jasotzea, zure nahi zein dan. Eta ze testamentu mota daude? Eta zein da ohikoena? Hainbat mota daude, desberdinak. Normalean ohikoena izaten da testamentu itxia esango deguna, dala notarioan aurrera jun, eta pribatuan, hau da, zut bakarrik notarioakin biltzen zea, zure nahi zein dan esaten diozu, eta notarioak hori jasotzen du. Beste bat aldiz izan daiteke irekia, dela berdina, notarioan aurrera jutea, baino testigoekin egiten dana, testigoek ezin dute izan oinordekoak izango direnak, ezberdinak izan behar daukate. Gero baita ere dago testamentu holografoa, dela norberak eskuz idazten duna, honek, ez da erresa, ematen du bezain erresa, baldintza berezi batzuk bete behar dira hori baliozkotzat hartzeko. Hori zer litzateke, etxean norbaiteke bere nahiak idaztearena, adibidez, bakarrik gutun bat baliz bezala? Hori da, bai. Gero hor, plazo batzuk eta bar daude hori notarioan aurrera eramateko, orduan, ez da inoikoa. Eta azkenik, Euskadin 2015 dauken lege bati esker, baita ere dago hilburuko deitzen den testamentu bat, hau da, hiltzorian dauden pertsonei ematea aukera, azken momentuan, testamentu bat egiteko. Testamentuak teorian bentsat gauzak argi utzi behar ditu, eta legearen araberakoa behar du izan. Eta alare, entzuten dugunez, eta ingurura begiratu besterik ez dago,
iskanbila sortzen dira familia askotan, esaten da, famili bat batua dagoenala ez jakiteko, itxoin behar dela testamendua zabaldu arte. Zuk legea hitzez bete arren sortzen dira iskanbilak familien artean. Bai, sortzen dira iskanbilak, ze azkenen zuk testamentua jasotzen dezuna da nori utzi nahi diozun, ez zer. Hau da, norbait hiltzen danen, inventario moduko bat egiten da pertsona horrek zer dauzkan. Eta depende testamentuan ze jarri duen nori zenbat utzi nahi dion, baino ez zer utzi nahi dion. Orduan, banaketa hortan, zeinek zer hartu, askotan hor sortzen dira arazoak. Maite, gaur begiraritu gara eta galdera tekniko batzuk etorri zaizkigu gogora. Esate baterako, hemengo legeetan, ez da, badago seme edo alaba bakarrari dena uzteko aukera? Bai, hau da, pertsona batek seme alaba bat baino gehiago balin baditu, hemengo legeak aukera ematen du, soilik denetako bati guztia uzteko eta beste denak aparte uzteko. Beraz aukera dago, bat kanpo uzteko ere, nahi izan ezkero? Bai. Edo bi ere, bai, gehiago bai da. Hoi da, bai. Begira? Eta gertatzen da? Gertatzen da, bai. Gutxiago gertatzen dana ez dago hemen ohitura handia. Da, zerbait utzi zure testamentuan, gobernuz kanpoko erakunde bati, edo zientziarekin zerikusia daukan erakunde bati. Hemen hori ez dago oso zabaldua, ez da? Ez dago hain errotuta. Hemen gehiago da, familia artekoei, usteko aukera hori, beste batzuk baitare, gaur egun igual gutxiago, baina garai baten baitare elizari uzten zioten. Eta Maite, beste galdera tekniko bat. Demagun, gu hirurok garela pertsona baten oinordekoak, ezta? Eta testamentu bat dagoela, hori derrigorrez bete beharra dago, esan nahi dut, gu hirurok testamentua zabaldu aurretik ados jarriko baldin bagina? Testamentua ireki gabe uztea badago? Ez. Pertsona bat hiltzen danean, lehenengo begiratzen dana da ea testamentua egindun edo ez. Eta eginda baldin badauka, nola hori izan bere nahia, azkenean garrantzia daukana da pertsonarek zer nahizun. Hau da, zuk naizta gu, kasuntan, naizta ados jarri, nolabait bere nahia betetzen saiatu behar da. Eta registro bat dago, zuk daukazun paperetik aparte, nunbait, ez dakit nun, jasota dago, ze testamentu egin dezunzuk? Bai, azkenen pertsona bat hiltzen danen, zuk zertifikado moduko bat eskatu darrezu ikusteko pertsona horrek testamentu bat egin duen edo ez. Eta egin baldin badu, dokumentu hortan jasotzen da nun egin duen. Nun egin duen eta zenbat, ze batzuk bat baino gehiago egiten dituzte. Eta orduan registro hortan azaltzen da nun dagoen, eta horra azaltzen da notaritzara juten zea eta kopia bat eska dezakezu. Eta ze gertatzen da orduan norbait testamenturik egin gabe hiltzen baldin bada? Nola banatzen dira bere? Norbait testamenturik egin gabe hiltzen baldin bada, horrek alde batetik suposatzen du oinordekoek papeleo edo dokumentazio gehiago eraman behar dute edo egin behar dute, eta horrez gain legeak erabakitzen dula edo legean ezarrita daude ze hurrenkeran zein pertsona izango dian oinordeko. Gure kasuan, Euskadiren kasuan adibidez, lehen kasuan oinordeko direnak dira seme-alabak edo bilobak, ondoren senar-emazteak, gero gurasoak edo aiton-amonak, laugarren tokian alboko aideak laugarren gradura arte, eta azkenik hauetako inor egongo ez balitz administrazioa. Oinordekorik ez baldin badago beraz administraziora doa. Bai. Oso ongi. Pertsonei buruzari gara, baina gaur egun badira, ez dakit, kriptotxamponak, badira sare sozialak, guzti horiekin ze gertatzen da? Beti esaten duguna ez, askotan errealitatea zuzenbidea baino azkarrago doa, eta zuzenbideak daukan, asignatura pendiente da esango dugu da, gaur egungo beharretara egokitzea. Eta, kriptotxamponak eta, sare sozialetatik eratorritako diruan kasuan, azkenen, lehen esan deten bezala, norbait hiltzen danen, pertsona horren dauzkan ondasunen inventarioa egiten danez, bertan jasoko lirateke eta gero banaketa egin. Kriptotxamponen kasuan arazo gehiago egon daiteke, ze nahiko airean dagon kontua da, eta askotan igual oinordekok ez dare ez dakite kriptotxampon horiek existitzen dianik, eta ez dago erregistro zehatzik ez da ere. Orduan, pixkat zaildu daiteke, baina bestela printzipioz diru normala izango balitz bezala banatu daiteke. Eta argi utzi duzu testamentu batek ez duela pakea bermatzen. Baina, alare, iruditzen zaizu komenigarria dela testamentua egitea.
Nik esango nuke, baiet, askotan jendeak esaten du ez, zertarako ingo dut. Bueno, alde batetik lehen esan detena, oinordeko izango dienei, gastu eta papeleo asko ekiditen dizki eta batez ere aukera ematen dizu erabakitzeko ze gertatuko dan zure ondasunekin. Orduan, nik uste dut hobedala zuk erabakitzea, beste batzuk legeak kasu honetan zure partez erabakitzea baino. Orduan, bueno, jake tresna baliagarri bat dan, erabiltzea ondo ongo litzateke. Ez da, gogoratzen dudanez, aspaldi egin genuen guk testamentua, baina ez da notarioren gana junda ere, ez da gauza garesti bat, ez da... Ez, jendeak uste dunan kontra gaina nahiko simplea da. Hau da, nahikoa da, lehenik eta behin zuk argi eukitzen hori utzi nahi diozun, baita ere gaitasuna izatea horretarako, ze azkenen notarioak baita ere ikusi behar du zuk gaitasuna badezula esaten ari zean hori benetan zukala nahi dezula, eta gero zure denei zenbakia, eta normalean notaritzetan 100 eurotik bera kostatzen da testamentua egitea.